Tira, ari gara aurrera egiten, 78. zinemaldi honetan pandemiaren erdian egiten ari den zinemaldian. Eta gaur ere baditugu eduki interesgarriak zuen pantailetara eramateko. Xabier Larreategi izango dugu Camino Longe dokumentaleko zuzendarietako bat. Eta bestelako erreportajeekin ere osatuko dugu programa. Gainera, Martxelo Otamendi egongo da hemen eta Non dago Mikel dokumentalaz solastuko dugu berarekin. Hasa gaitezen. Camino Longe dokumentala atzo aurkeztu zuten Zinemira saian, eta gaur daukagu gurekin Xabier Larreategi, ongi etorri, eskerrik asko etortzea batik. Zuri. Zumoz, atzoko estrenaldia. Ondo, ondo. Entzat, bueno, ja bingo ze ikusi da, estrenatu da filma, eta nik uste dut atzo gustora gertatzen da jendea. Zer da eta hau sortu zeratik, uki duzue Josu Martinezak eta zuk hau egiteko beharra. Ba, bueno, duela 10 urte egin genuen Sagarren denbora dokumentala. Hor, bueno, kontatzen genuen pixka bat Alfonso Etxegaray eta Cristian Etxaluzen bizitza, nola markatu den deportazioak. Eta, bueno, hori zen, ba, atzera begirako dokumental bat esan dezagun kontatuz, ba, nola joan zen haien bizia eta bar. Eta, ba, bueno, ba, egia zen haien bizitza zegoen, estan bai batean, ez, ba, hamarkadetan. Eta orduan ba, dokumentala ere geratu zen ba, bukaera bat gabe esan dezagun. Eta orduan jakin genuen bueno, ari zirela prestatzen Euskal Herrirako bidaia, deportazioarekin amaitzeko asmoa zutela. Eta orduan ba, bueno, pentsatu genuen merezi zuela 10 urteren ostean berrartzea eta saiatzea amaiera bat ematen Sagarren denborari. Gero gehia da, ba, bueno, ba, soaz punto final baten bila eta... Eta konturatzen zara ez da hobla. Hori da, hori da, bai, bai. Eta azkenean amaiera bat baino, bueno, hasiera berri bat topatu dugu azkenean. Era bat. Haien arteko elkarrizketak eta oso bitxi dira, oso intimoak dira. Esan, azkenean bi izaera oso desberdin dira. Eta haien arteko diskusioak eta hori gidoiztatua dago edo ez? Zuek kamara jarri eta... Bai, hori da. Gure asmoa oraingoan bazen momentua harrapatzea, ez? Ba, pixka bat hori ba, nola bizi duen bikote batek, ba, hori deportazioaren amaiera, baina bertati bertara eta bidaia eta urduritasunak eta, klaro, ba, testu inguru horretan, ba, en fin, urduritasunak eta beldurrak eta dokumentalean agertuko ez dena, pentsatzen dut. Gauza asko geratuko ziren. Bai, gauza asko kanpoan geratu dira, bai, bai. Bai, hori, deigarria da oso, ematen duela kamararik ez dagoela, ez beraien arteko harreman horretan. Bai, azkenean egia esan, ba, nik uste dut lortu dugula, egia da ere, ba, bueno, konfiantza bat badagoelako, lehendik elkar ezagutza bat, eta bueno, azkenean posible izan da horrela egitea, ez, haiek ere kamararekin, edo kamara aztea. Zer, bueno, azkenean ordu, bueno, eske dena grabatu genuen. Osa, heldu eta kamara atera eta dena grabatzen, eta orduan ja momentu baten, ba, ezin bestean, ba, kamara aztea zaizu. Hai. Historia, kontatzen dena, ez da bakarrik deportazio baten historia, edo urduritasuna, edo nola aurre egin bizitza berri bati, ez? Hogeita hamairu urteren ostean, ez eta maitasun historio bat kontatzen da batez ere, ez? Bai, guk bueno, egin zitekeen beste zerbait, baina guk nahi genuen kontatu ba, Cristianek eta Alfonso bikote bezala, ez? Nola bizi duten egoera hori, eta bueno, haien gogoetak eta bar, eta bai, enfokatu zitekeen ikuspegi askoz politikoago batetik esaterako, baina... Bai, gatazka apenas ez da agertzen, oso gutxi. Bai, testu inguru bada, testu inguru argi dago eta karga politikoa hor dago, baina... Baina hori da, guk ez genuen horretan zentratu nahi, ez? Hori bai, testu ingurua izan zedila eta haien gogoetak ere badaude horren gainean, baina gehiago zen hori nola personal mailan nola bizi zuten eta autua ere izan da ba, personaia pelikula bat egitea, haiek bakarrik bueno, egin genezakeen personaia gehiago sartu, artxiboko irudiak sartu eta behar, baina
eta gauza interesgarriak ere bazeuden, baina bueno, baina azkenan guk egin dugun autua izan da ba haiek bakarrik hitz egitea eta haiek haien historia bakarrik. Bai, oso izara desberdinak dira biak. Eta situazioari edo aurre egiteko oso modu desberdina daukate ez bakoitzak. Bai, egia esan oso bikote ezohikoa da, esan dezagun, nazteko. Hori izan behar du, bai. Derrigorrez. Bai. Ez da behar desan, Kristian dera egon da, 23 urtez, egun bidaia baino gehiago egin ditu ez, ara joateko. Eta... Bai, ba, bizitza erdi bituta hori da, ba, hiru hilabetean, hiru hemen, laban... Da, uko egin amatasunari ere ez, horregatik. Bai, eta, bueno, eske gainera, bueno, badago gauza bat asko markatzen duena bikote hau, eta da, adin desberdintasuna. Kasu honetan, normalean ez bezala, ba, Kristian da, ba, Alfonso baino 17 urte nagusiagoa. Eta, bueno, gero ere izaera guztiz desberdina daugaz. Bai, Kristianek berak esaten duz, petit bourgeois, dala, eta badaukala ez, igual, Alfonso ez daukan burgesia hori edo ez, bueno, berak esaten du. Petit bourgeois, behin baino gehiagotan filmean. Bai, eta gero, ba, bai, izaera, eta nola bizi dituzten gauzak, eta gero, klaro, ba, ez dakit, bai, non bilatzen duen bakoitzak inspirazioa, bueno, bai, oso desberdina dira, eta momentua ere oso desberdin bizi izan zuten, ikustatu, hombre, biak zeuden oso urduri, baina igual Kristian, ba, Kristianek esaten du momentu batean, eske nik ez dut gehiago aguantatzen egoera hau. Ba, esaten du momentu batean hori ez, azken bidaia izango dela, ezingo lukele bidaia gehiago egin ez, irurita mezortzi urte ditu momentu enten, bueno, iaz. Irurita meretzi bete ditu horreintxe, bai, ba, irurogeta mezortzi urte bete zituen egunean, egin zuten Euskal Herriera bidaia. Bai, irailaren batean. Eta hori da, azkenean, ba, ba, berak esaten dugu, ez, momentu baten, eske ez dut pentsatu nahi, ze, hipotesi hori ere mai gainean zegoen, atxilotzen badute, zer izango den. Alfonso zentu hortan baikorragoa da, edo, ez pentsatzen du, bueno, gertatzen bada, gertatuko da, eta egingo digu aurre gertatzen denean, ez. Bai, hori da, asumitutagoa dauka, baina lehen esaten izun, eske adin desberdintasunak ere, justo momentu honetan asko markatzen du hori, ze, ba, bueno, eta adinak eta indarrak, ez? Kristian ez da esen ikusten indarrarekin horri egiteko. Bai, bueno, nik uste dut horrein oso pozik dagoela. Bai, horrein oso pozik. Bai, bai. Bai, ez gero ikusten, bueno, ez dakit spoiler txiki bada baino, ikusten da gero nola etortzen diren, eta bera oso pozik dago. Alfonso ez dakit oso pozik dagoen, edo hain pozik dagoen, edo. Ba, hombre, nik uste dut Kristian dagoela, eta ikusten da, ez, aurpegi aldatzen zaio. Bai, ikusten da, bai. Dago asebet eta esan dezagun. Alfonso rentzat da aldaketa kosmiko bat esan dezagun. Sautomen hiru hamarkada bizi eta itzuli, eske ez da itzulera bat hori da. Da beste nonbaitera etorri da, zeberak ez du ezagutzen hau. Bueno, zenbat urtez bizi izan zen iparraldean erbesteratua, ara joan baino lehen. Ba, ez da, zazpi bat urte alako bat, zazpi sortzi alako bat. Bai, baina hori da, orduan beraren txata alde batetik leku berri batera joatea, eta gero baita ere, ba, iriko bizitza batetik, iri tropika, bueno, ekuatorial bateko bizitza batetik, Zuberoako herri txiki bateko baserri batera. Hori, eguzkia faltan botako du, segur. Bai, eta... Besteak beste. Bo, hasieran, klimarena, baina hori harin pasatzen da, hasieran, irailean etorri ginen bero, eta tipoak esuan jertxea gainetik entzen. Baina gero hori, ba, dira, ba, bueno, aldaketa itzela. Bai, eta nola kostatzen zaigun gizakiai batzutan aldaketari aurre egitea, ez? Osa, edo, resistentzia hori, ez? Bai, eta gero daude ere, ba, imaginatzen dut, hau ja dokumentaletik kanpo dago, ze, bueno, nonbait jarri behar zen amaiera, baina, ba, imaginatzen dut asko dela ere, ba, espero duzuna, topatzen duzuna, eta, bueno, saiatzen zara, ba, prestatzen, ba, eta pentsatzen ezoa zela utzi zenuen tokira, baina, klaro, gero topatzen duzunean, ba, bueno. Badago idealizazio bat edo romantizazio bat, ez? Bai. Herriaren, herri min hori, bada, idealizatu dagoen zerbait. Hori da, ezke, baina, klaro, herri min bat zegoen, baina
ez da itzuli utzi zuen herri horretara, orduan da pizkata raro eta gero bueno, daude badaude decepzioak eta sorpresa honak ere badaude, nik uste. Bien artean zuzendu duzu, Josu Martinez eta zure artean, eta nola egiten da tandem, nola ados egon zarete beti? Ba, nik esango nuke, Cristian eta Alfonso baino gutxiago diskutitu duguna, baina ez ondo, ondo, egia esan nahiko ondo, ondo konpondu gara. Bueno, lagunak ere bagara oraindik, orduan. Hori esan dira lehona da. Bai, finantzatzeko crowdfundinga egin duzu baita ere, eta erantzuna oso, oso ona izan da ez. Ba, bai, bai, egia da, bueno, ba, hori, izan da zeo zerra tipikoa, ze normalean proiektu batean, ba, lehenengo proiektua landu eta finantziazioa aurkezten duzu egin, osea, topatu behar da hasi aurretik, baina kasu honetan ez geneukan denborarik bueno, entzeratu ginen, bueno, pare bat, hilabete, hilabi barru bueltan dira, eta orduan zen, bueno, egingo dugu eta gero grabatuko dugu eta gero ikusiko dugu finantziazioarena. Eta agia dena da, ba, ez dugula aurkeztu dugu hainbat deialditara, publikotara, baina bueno, ez dugu jaso laguntzarik. Eta, baina, bueno, postekoa dena da, ba, edo, bai, asko postu gaituena eta asko eskertzekoa, ba, oso crowdfunding kampaina bat abiatu genuen eta oso, oso erantzun ona izan genuen. Eta hori bada alde batetik, ba, bueno, postekoa, proiektua egin ahal izatea ekarri du. Baina baita ere erakusten du badagoela interes bat gaiarekiko edo dokumentalarekiko. Bueno, herriaren gainbintzat. Hori da, bai, bai. Eta hau nola saltzen da edo nola ze bide dauka horrelako dokumental batek? Ba, ikusiko dugu, egia esan ez dira garai honenak, ba, zertarako, baina bueno, honetarako ere ez. Inoiz ez dira izan, baina orain arekorragoak edo. Orain dela hilabete batzu pentsatu genuen, bueno, ba, zinbanekin zinemaldian egongo zela hori behintzat, bueno, bada, posteko da, eta horrela egin, eta hain rekurso gutxirekin egin den gauza bat zinemaldian egotea, bueno, posteko da, baina pentsatzen genuen, bueno, itxa, zinemaldian egongo da, bero saietuko gara festival gehiagotan egoten, eta itxeango dugu urtarrilera arte, ba, ber, gauza lasaitzen den, baina, bueno, ez dut uste urtarrilan gauza asko aldatuko denik, baina asmoa bada, ba, urtarriletik aurrera, ba, ba, zinemetan eta herri zerri edo, bueno, ez dakit, alduguna egitea, baina asmoa behintzat bada, ba, pelikula... Bai, hortarako egiten da pelikula bat ez, ahalik eta jende gehienek ikusteko. Hori da. Eta, datozen proiektuak edo, buruan badaukazu ez zerbait edo, momentuz... Ez, momentuz nik neuk ez, bai, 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 gainera ni, bueno, orain beste historia batzutan nabil, proiektu honetan parte hartut, ba, hori, ba, zeu zer, bueno, sentimentala ere, ba, zen, ba, Cristian eta Alfonso ekin bide hau egitea mar urte eta gero, baina, bueno, momentuz mitzanik. Horrekin geratuko gara, izan dela bidei sentimentala, politika baino, ez? Bai. Eskerrik asko Etxaber etortzeagatik. Mila esker zuri. Zorte hon. Eskerrik asko. Non dago Mikin dokumentala atzo ere estrenatu zen Zinemira sailean Amaia Merinok eta Miguel Angel Llamas Pituk egindako lana ikaragarria da Mikel Zabalzaren heriotzaren ingurukoa. Ikus dezagun erreportaje bat non dago Mikel dokumentalari buruz. Respetu osoz eta isiltasunez eta minez, baina baita ere nola baiteko pozaz ikusi dugula elkarrekin pelikula, oso momento polita eta unkigarria izango zela irudikatzen genuen eta alasen izan. Pena, bueno, pandemia madarikatu honek ez digula uzten, ez? Adierazten barnean dugun guztia, saia egiten zaigu eta ba, malkoak begietan ikusi ditugu, ni ere unkitu egin naiz. Ja behin pelikula amaituta, orain datorrena oso gozoa da, ez? Baina onaino iristeko bueno, ba, gureak pasa ditugu, ez? Orduan, ba, pospozik, hau bukatu dugula eta orain hasten dena dela
bueno, pues ahalik eta gehien pelikula zabaltzea, eta bueno, ba, hori zen. Eta prozesu laburra izan, ez da erreza ere, inondik inora ere. Naiz eta bazaia izan, zenbait momentuetan erabaki dute aurrera ateratzea, borrokatzea, dokumental ateratzea gatik, eta Donostiako Zinemaldian halako zerbait egotea guretzako duela bost urte pentsa ezina zen. Film hau estrenatu izana sekulako aurrera pausua da. Zeren badago egia kontatzen duen dokumentu bat. Betiko irango duena eta hor egonen dena. Eta filman esaten den bezala, ba, guk beti kontatuko dugu egia, baina zeinek errepikatuko du gezurrura, ezta? Inork ez. Orain arte, ez da, inork ez duen esaten hemen guk adierazten duguna egia ez denik, baina ez dute egia dela onartzen. Ez dute esaten gezurra denik, baina ez dute egia denik onartzen ere. Hau da, guk negazionistei eskini aldi egun gauzarik hoberena, ez? Itxu, mutu eta gor torturaren aurrean urtetan zehari ibili direnak, izan direnak, bueno, ba, pelikula hau ikus dezaten eta jarraitu dezatela esaten hemen agertzen dena gezurra dela, ez? Inor, gaur egun inor ez da ausartzen nolabait bere garaian egin zuten gezur haundi hori inork ez du gaur egun babesten publikoki, ez daukate horretarako lotxik, eta bueno, ba, pelikulan ere ikusten den bezala azkenean egia da irauten duna, ez? 35 urte pasa dira, eta kasu hau bueno, ba, belaunaldi berrienek ez dute ezagutu, eta egia da duela 35 urte sortu zuela Euskal Herrian sekulako oihartzuna, ez, eta izan zuela herriaren erantzuna ere bai, eta horregatik oraindik ere ari gara honi buruz hitz egiten, baino bueno, denboraren poderioz gauzak azten dira, eta Idoiak esandako hau erramienta bat izanen da hori ez gertatzeko. Eta bueno, dokumentalean hitz egiten da Mikel Zabaltzari buruz, baina hitz egiten da ere bai Idoia Hierberi buruz, haren anaiei buruz, Jon Arretxeri buruz, horiek guztiak ere torturatuak izan ziren eta Euskal Herrian beste hainbat, eta azkenean Mikel Zabaltzarena ez dela kasu isolatua. Ez gara nekatuko esaten zinemagintza taldean egiten den zerbait dela. Are gehiago, agian azkeneko aldietan ere inkluso auzolanen egiten den zerbait da. Ekoizlari txiki asko taunitz biltzen direlako. Baina beti ere nabaritu dugu bere lan hoberena eta bere jakintza handiena honetan jartzeaz gain, badagola beste zerbait gu guztiontzako pelikula honetan barrutikan zerbait ere badagola. Horrek ematen dio pelikula honi beste dimentsio bat. Zeren pelikula hau herriak egin du, ez? Hau da auzolanaren emaitza, ez? Euskal Herrian hain errotua dagoen auzolana baliatu egin dugu proiektu hau aurrera ateratzeko, eta bueno, ba, bene-benetan oso eskertuak gaude prozesu luze eta gorabeheratsu honetan laguntza, babesa eta esaten nuen bezala lehen aurkezpenean pazientzia ere erakutsi duten pertsona guzti horiei eta bueno, haiei ere eskainita dago pelikula.
egi hau aurrera pausu importantea bada ere, egi judiziala gustatuko litzaigukela eta justizialegia. Kulinari zinema sailean, Asier Altuna zinemagileak Juan Mari Arzaken inguruko dokumental bat aurkeztu du. Juan Mari Arzak sukaldariari eta haren alaba Elena Arzaki buruz gehiago ezagutzeko aukera eman digu lan honek. Entzun ditzagun dokumentalaren nondik norakoak Asier Altunaren eskuz. Baineteko Jon Emiren eta Manu etorri zian Juan Mari Arzaki buruzko pelikula bat nahi zutela egin. Eta, bueno, nik uste dut arrapauzo ez dela momentu honian, justu amama bukatuta, eta ez nauka nola, bueno, ezer esku artean oso segituan egiteko, eta, bueno, gonbidapena oso polita iruditu zitzaian, eta bai, ez esan nuen segituan. Eta, bueno, hortik aurrera, bueno, hasi nintzen pixkat ezagutzen familia, Juan Mari, batzespe hasieran. Eta, bueno, ja, gaur arte, ez oso prozesu politia izan da. Gustau jat, ez dakit, familia ezagutzea, etxeko martxa, restaurante horako niveleko restauranteen dinamika egunerokoa ezagutzea, eta batzespe, Juan Marikin, eta bere lagunekin oso ondo pasatzen. Eta, bueno, oso esperientzia politia izan da, bai. Yo cuando le dije a mi madre que iba a irme a la escuela de hostelería, se agarró un cabreo. Dijo, pero Juan Mari, para ser cocinero me estoy yo sacrificando toda la vida. Bueno, nik restaurantean egon da, egon pare bat aldiz. Gogoratzen dut, Juan Mari ezagutzen dut, anedota txiki bat, bizi izan ginoan horre San Pedroko, Pasai San Pedron, zoan oinitxita, baina lehen bodegon San Pedro, oso toki politxa, esan antxoiak eta atuna eta saltze zaben toki berezi bat, eta egun batean bertan zeuden hiru sukaldari, zot zirala Pedro Zubijana, Berazategi eta Juan Mari Arzak, eta nire bikotea zegoen aurduan. Eta bertako jabea oso saltzerua San Jose Mari zena hiltzan, eta esan zion, tokalo, tokale da tripa. Zegoen aurduan da ikutu zion da hori, esan zion, esa txika, la niña basari kozinera. Ja, ala hori hasi da, baina ondik ez dakit, zei, zukaldea izaten bukatu dugun, baina, bueno, anedota txiki horretatik, hori izan erlazio bakarra. Eta, bueno, gero entzun danekan, eta asko irakurrita, eta hola, baina, bueno, personalki denun ezagutzen ez. Porque no era fácil lo que nuestro aita empezó a hacer en los años 70, y el grupo de la nueva cocina vasca era muy rompedor. Es que lo difícil está en venir de dar de comer a explicar que yo hago cocina autor. Bueno, Arzak da, eske gertatu jat Arzakekin berata zentzun dituan guztiak beti berdinak esatu, ume txiki bada, oso kuriosoa eta zorrotza, baina aldi berean litxaratxerua, eta hola, eske izan dizkiaten ero irakurri dituan guztiak emate dira pertsonai hortan, ez? Nik uste dute bere gauzarik onena da dala biziri dagoela. Benetan egunero kuriosidadiak bultzauta galdera pilo bat egiten pasatzeu eta dago bizirik, eta hori gauza derra da, asko filosofia, bizitzako filosofia bezala oso interesantia iruditze jatez. Eta, bueno, aldi berian jubilatu nahi ez duen edadea duen gizon bat, ez. Nos han dado tres estrellas Michelin. Yo me quedé alucinada, claro. Evidentemente no te puedes relajar. La presión es necesaria para un trabajo como el nuestro, ¿no? Bai, hombre,
Bueno, hasieratik nik esnakitzen ze pelikula ingo neban, ez? Eta orduan, ba, sartu nintzen etxe hortan, eta ordu asko pasan ditun, ba, bertan kamarakin, igual askotan ni bakarrik, eta kamara aurrean gertatzen ziren gauzak, ez? Hori oso, bueno, polita izan da, gero, ba, gidoia idazteko, eta pixkatzei pelikula egin nahi nun, ba, jakiteko. Eta gero, bueno, ba, ore bat bai, ba, Juan Mari den etxe polit hortan sartzea eta bere bizkan mundua eta barrutik ezagutzea, ez? Oso berezia da bere etxea eta berataz asko esaten da gusten dut, bai. Pero joder, conectado con la azúcar a ti, Elena. Es que si no está, no está bueno, la gente no le gusta tanto. Jo, badago zerbait, ez dakitan euskalduna edo, baina da, ni identifikatua sentitzen naiz, ez? Mi baserritarra izan dipe, ba, bueno, hori ulertzen dut segituan, ez? Zure jaiotetxia eta zure aurrekoak ba, bizitza emondotzen etxe bati, ba, jarripen emotia oso logikoa da guretzat, ez? Naiz eta, ba, bueno, ba, eukiditun aukerak, ez, aldatzeko. Eta alde hortatik, ba, oso koherentea irutzen jat, eta uste jarretuko dela, porque lehenak ere hori oso argi daka, eta bueno, politia da, ez, edarra. Tu no puedes evitar ser hijo de. No te das cuenta en el momento de lo que estás haciendo. Te das cuenta cuando pasa el tiempo y miras para atrás y dices, joder, hemos conseguido hacer prestigio de una profesión que no tenía ningún prestigio. Bueno, uste dute, sukaldaritza mundua be gizartean isla bat dala, ez? Justo, ba, bueno, emakumeak plazan ez dute protagonismorik eduki oin arte, ez? Eta, ba, sukaldaritzan berdina, ez? Sukalde danak, dare emakumez beteta sukaldatzen, baina gero, ba, ja, plaza tokatzen danean, da, eliteko sukaldaritza, ba, horre emakumeak komplikatuagoa dauke, beste arlo askotan bezala, zinean bezala, edo, ez dakit, ba, arlo askotan bezala, ez? Ba, gizartea, bueno, ba, patriarkado batek mugitzen duelako, punto. Oin, ze datorren nik uste, aldaketa bat datorrela, ba, gizarte osoan bezala, eta baina ez da erresa, eta Helen Arzak ba, mundu maskulino batean mugitzen da, totalmente, eta gainera dauka aita baten itzal luze eta hundi eta potolo bat, ez? Ez da oso erresa bere figura, ez? Eta nik uste dut alde horretatik indartsua dela, eta bueno, ba, aidala aurre egiten, baina argi dago nik egon naizen kongresu eta ekitaldi guztietan, bueno, horre benetan goian daudenak gizona dira. Eta gero inguruan dazkatea jende asko laguntzen, baina azkenean izarrak gizona dira, ez. A mí no me importa que él siga siendo el figura. Cuanto más esté conmigo, más lo agradeceré de por vida, ¿no? Oso zaila da Juan Marikin filmatzea, aspertu itea. Berak ez dauka pazientziarik egoteko zurekin egun oso bat. Osea, justo ordu bat ematei maizu edo bi, eta aspertu itea, nekatu itea, da, como beste gauza bat inbida. Hori ja indu, ez? Behin toma bat iten dunean ja indu, oin beste gauza bat, ez? Ja, ezin da repikatu berakin. Bueno, alde horretatik zaila izan da, baina polita be bai, ez dakit nik oso kosiente nitzan, ba, bueno, ba, edadeak ere mugatuta, bere, bueno, ba, saia izango zala, ez? Eta, bueno, ni adaptatu naiz berari, bera markatze zitun, eta, bueno, gauza asko ez ditut egin ere, ez dakit. Oso politak izango litzak edo, adibidez, berakin bidai bat egitea, zabioi bate montatu eta urdaiazpikoa repartitzen hastea, eta, baina, karo, hori, ba, esalike fisikoak ez diola uzten ja, ez? Eta bueno, beste modu batera egin dugu. Azkenean nik uste zinea hori dala, ez? Esforzatu, baizik eta ba moldatu azkenean pertsonaiari eta bueno, nik uste dute oso bai, egin dugu behar sana eta kitxo, ez? Ez da, sobratu eta faltan, bueno, askotan falta esatzen, jo, aurrein banu, baina hola geratu da, ez? Hombre, Juan Mari Arzaken bere etxean dakan artxiboa oso potentea da. Nik, eske,
askotan beraren pertsonaiaren dimentsioa hor ikusten duzu, eh? Zenbat diploma, oroipen, argazki, zenbat gauza dago horrez, eta oso politxa izan da, ez? Artxiboan arakatzen astean, etxean bueno, laguntze dio artxiba Raquel izeneko emakume oso jator batek, eta azte esan ateratzen karpeta bat, eta zeudenan, bueno, ez dakit izan rekorte, periodiko takuak, argazkiak, eta izan da oso, eta hori ukidetan nire eskura, ez oso zabalik. Gero Super 8-ko bideoak, pelikulak ere dauzka, eta horretanak ikusten, bueno, oso ondo pasadeu, ez, bai. Yo lo que pasa es que tengo ganas de buscar algo que me llene tanto como la cocina. Bueno, a ver, rondo jatia asko gustatzen jat. Gustatzen jat asko nola, bueno, daukagun suerte asko gaur egunean dagola jendia plater berria prestatzen egunero, ez? Hori lujo bada, ez? Eta bueno, aukera badakazu hori probatzeko, ez dakit gauza polita da, ez polita. Gero ja, bueno, hor dago mundu bat oso, bueno, daukala zerikusi asko turismoarekin, negozioarekin, da bueno, hori ja kritikablia itzalik, ez? Baina plater goxo bat jatia denoi gustatzkako, ez? Bai. Hombre, badare hor, nik badauzkatola egon izan naizen, ez naiz asko jute, baina jun izan naizen ja hola restaurante holako berezi batera, badazkat plater batek sekula astuko ez dudan sentsazio bat eman zidan momentu horren oroipen oso ederra, ez? Eta hori, hori betirako da, sentsazio bada, ez? Eta polita da, bai. Mientras me aguante mi hija, me aguante el personal, yo no me pienso jubilar. Nunca. Dago, Mikel, dokumentala estrenatu zuten atzo Zinemira sailean lan horretako babesletako bat, berria egunkaria da, eta gaur daukago estreineko aldiz, Martxelo Otamendi bertako zuzendaria. Ongi etorri. Eskerrik asko, kostaz, ez zuen, konbidatzea. Bai, zera inoiz da. Nire ardurapeko programara. Nire kontua izan da, nire kontua izan da. Broma da, broma da. Ez dute zer pintatzen Zinemari buruzko programa baten. Seguro, bai, ez. Salbu gaur. Bai, ikusi duzu, non dago, Mikel? Ikaragarria. Bai, ikusi bai. Bai, mandiate aukera lankidek eman diate aukera bi emion ikusteko. Eta ondo, nuzte gainera bi ikus mira dauzka, ez bata da Mikelen historia izautzen ez zuenaren ikuspegia. Bueno, gutxi batzuk ezagutuko ez dute bai, historia izan. Bai, adinean gatik, bestela ordune bai. Hortaz kezkatzen ez zirako, eta orduan deskurritzen dute gauza bat. Eta bestea da, adinean gatik eta interesan gatik bere garaian ezautu genuen eta segitu genuena, berriro ekartzen zikuko gara, ba, gauza asko ezinezkoa dena buruan eukitzea denak, ez? Niretzat gogorra izan bada, zuretzat, hori ikustea? Ni daukat sensibilitate arazo bat, gauza bekin. Bai? Bai, orduan ikusi dut, ikuspegi zatatik, ez? Ezaia da, ez? Politiko kazetaritza ikuspegi egitik, ez? Gogoratzea, Barren Nuegoren adierazpenaiek parlamentuan marmolezko arpegi horrekin, ez? Haidenen justifikatzenko arazila zein zuen. Oso bitxia da, kongresuan gertatzen dena EAJ-ko kideak justu gainera interpelatzen duela Bizkaiak. Baina balio ziren kodatzeko, jo, Markus Bizkaia, ez dut nuen ote dagoen, ez dut bizi dagoen, ez baina oso interesanta da. Dago, errekuperatute artxiboko irudi asko garaian, eta horrek gainera aukera ematen du ikusteko nola egiten zen lan kazeteritza garai hartan, ez? Garai hartan zen agote abogatua ida prisorak hartu ematen, da kazeterikan ondoan dauzka, eta ikusten ditugu baita ere gare bateko Euskal Telebistako kazetariak ere eta orduz goite irratikoa eta azalten dira eta orduan nola egiten ziren, ez? Nola zen den, orain hori askoz distantiago da kazetariak izango lituzkete urruti, oso urruti dukiko lituzkete ez horren gertu eta orduan egiten zen gertuagoko kazetaritza hori ez gainean egon da galdetu orain plasma urrutira prentzarrako baten eta ez dute esaten orain koronavirus esaten dut ezkeneko urte hauetan komunikazio hori profesionalizatu da zaildu da. Zaildu zaigu kazetarioi, eragotziten zaigu leku egitara joatea eta jende horren gana
eurbiltzea. Bai, zagertzen dira, dokumentazio lana induta nahi karagarria da. Oso polita da. Oso polita da, gainera narrazioan oso ondo dihoana, ez? Hogei eguneko, hogeita bat eguneko transizio hori, ez? Mikel desagertu eta hogei egunetara agertu zen. Eta egunez egun nola bizitzen duen familiak, ama agertzen da, oso testigantza gainera hunkigarria eta eta oraindik itxaropena galdu gabe, ez? Ez bai. Momentu baten esaten du, da, ez? Oraindik agertu eztenean, bere gorpua agertu eztenean. Eutsiten dio bizitzari eta bai. Eusten dio, ez? Bueno, denok daukagun inguruko bate desartzen zegunean edo egora hortan sartzen, beti daukazu esperantzako gua zatzuko. Eta nahi asko gustatzen zaien bat epe, bilketa lan hori duten, arxibotatik hartu elementu asko hori nola done josita. Politia da zierako arranke hori, sekretu hori, oiazpiko sekretu hori horren beste urtetan iran duena eta bai, alako baten bai, iruditzen. Bai, oso aipagarria dira hilobak, zen momentu baten gainera bukaeran esaten dute ahoz transmitituko den historia bat dela, bai. Ez? Familia guztia daukate sekretu bat edo misteri bat. Eta bera, kasuan ahoz transmitituko den zerbait izango dela, ze paperetan oraindik ez da egia islatzen, ez? Eta orain gainera daukagu gure herriko historiaren beste pieza bat. Osea, gure herriko historia herri guztietako historia bezala egiten den piezaka Euskal Gatazkan inguruan bakoitzak bere piezak bere ikuspegia egiten ditu. Urte askotan eduki ditugu bakarrik estatuaren ikuspegia edo etaren biktimen ikuspegia lantzen zuten piezak. Eta orain gero eta gehiago hori dira zorionez ugaritzen bestelakoak, ez? Lasazabala daukagu ja film formatuan, pelikula formatuan, hain daukagu non dago Mikel eta aurretik indako beste batzuk, eta gero ingo diren beste batzuk horrelako ikertzeko eta bi ikuspegi daude, bata da ikerketa eta bestea da gertatu zena bildutako eta hau bigarren netik gehiago duka, ez? Hemen ez dago ikerketa bat, ez da hola segurazkin nondik ikertu ezinezkoa dago. Bai, horretan da, datza gaita bere balioa, ez nola bait, kontatzen du, zertatu zen. Bai, eta gaina zuk daukazu Euskal Herriko gertakizunen liburutegi bat, ez honetan digitala edo baina, bueno, eskatu aliburte daukazu eta horren hartzen dituzu piezak, ez? Esatuzu, daukazu piezau eta piezau, eta daukazu Mikelen pieza. Eta beste batzuk dira, beste pieza batzuk. Hini holako pieza asko egin dira, ez? Eta haukate balio hori, gainera Donostiko Zinemaldian emateak ematen dio beste marko bat, ematen dio beste proiektzio bat, eta gero lehen esan duden hasieran, ez? Balio digu gogoratzeko pieza ordu beten, ez? Oso dispersoa da, material asko, sakabanatuta, material asko hau egitutena da, bildu. Eta guri oso erraztu egiten digute, Mikelen gertatu zena. Bai, errelato ofiziala hori indik kontakizun ofiziala oso eufemistikoa da, ez? Nola bait? Gezurraren, da hoi bai dela gezurraren bilduma bat, ez? Mikelekin gertatu zena. Gainera, Euskal Herriko historian, estatuaren biktimen artean dagoen kaso emblematikoetako bat, badira hola, dena dira larria, dena dira gogorra, baina batzuk dira orduan proiezio mediatiko handia izan zutelako, proiezio politiko handia izan zutelako, badiratzuk emblematiko dira. Eta Mikelen nahoietako bat, gorpu bat desagertuiten dena, gero berriko agertuiten da, eta uste dut hori eta gero familiaren tragedia guztia, bere idoia uste da, ez? Idoia hierre, neskare agertzen da, agertzen dela nahi arrebak. Bueno, agertzen da Jon Arretxe, eta Jon Arretxe... Jon Arretxeren lekukotasunaren. 2000 hil zan, gainera oso horra da, kontakizuna baitere, zer ama hilda dago, idoia hierre ere hil zan 2018an, eta Jon Arretxe bera 2018an, eta horrek egiten du ere gordinagoa, ez, erlatoa. Osa, azkenean, eskerrak dokumentalago egin dan, bizirik zauden bitartean. Gainera eskertu gara zailo, bai Arretxeri ematen duruko eta zuen, eta baita ere Paco Etxeberriak egiten duen. Ze Paco Etxeberriak bere garaian ingo zion elkarrezketa Arretxeri torturaren ikerketa. Baina kaso honetan, estenifikatu iten da elkarrezketa hori. Bai, propio egiten da ontarako. Iten da beste bat, inzuten azgein, iten da beste bat, dokumental honetarako. Ez da gero, beste elemento garrantzitsu bat, orduan esatako bere lankidea ziren gidariak nola hartzen duten elkartasuna, nola... Poliziaren gogorkeria Donostiko bulebarrean, nola daun adineko jendea, ez? Poliziari, momentu batean ikusten da... Emakumeak ere. Gizonezko bat ikusten da... Seguro, ez dakit duen ikusten da, agertuko da bai, ikusten duen agertuko den. Gezurretan nahi da, gobernan da gezurretan nahi zaten du, ez? Eta gero emakumeen ausardiare poliziaren aurrean... Horrela bizi ginen. Horrela bizi ginen eta horren lekukotza ere ematen duz dokumentalak, ez? Larroita bostean horrela bizi ginen. Ni horrela bizi nintzen. Oso gaztean nintzen, baina eguneroko kontua zen, ez? Donostian korrika ibiltzea poliziaren aurretik. Donostiko bulebarra orduan trans errepidea zen, kaleko errepidea zen. Horren Garagar eta Barandi dauden hortan, Barandiko aulkiak ibili dira dantzan urtetan, ez? Manifestazioak emonizazio bukaratan. Baina, ondo nik jende animatuko nuke ikustea, badakit gertatu zen baita ere Lasa Zabalakin, ez?
espero duzu jende hori jasan duen, ez? Lasa Zabalaren estiloko sufrimentua jasan duen jendeare joatea, eta gero batzutan gertatzen da, eta nahiko duke kasu honetan ez gertatzea kontrako efektu, ez? Jendeak esaten du, ni nahiko sufrituet herri honetan gertatu denaren berri badakit, eta ni nahiz joango berriro sufritzea areto batean. Ja. Eta hori gertatu zaion Lasa Zabalari, bai. Baina agian estatuaren errepresioa jasan duen. Baina agian dokumentalorista bere jentzat. Zan nahi, egia da, honi aurre egitea, noretzat oso horre izan da, pentsatzen dutzuk garatu duzula insensibilitate hori esaten duzuna, autodefensa moduan edo, ausartu ba nahiteke hori esatera. Ni berezkoa dut, ni hori berezkoa dut, holako nahiz, eta hori ba, falta zaite hori ez. Baina, ulertutare jendeak esan dezakela, ez ez zuen gukustera, ez zetelako bergogoratu nahi eta berreiro bizi nahi orduan bizenuna, ez bakarren Mikelena bizi eta orokorren gutako bakoitza bizizuna, nik jende animatuko nuke hori gain ditu eta ikustea. Dai, ben, memoria, beti... memoria lantzea importantea da, ez? Gainera Pako Etxeberria horren Madrilen egongo dela justo hori lantzen. Gainera bere presentziak ematen dio, bueno, Madridea joan aurretik ere Pako Etxeberria daukan mundu osoan daukan oi hartzunak ematen dio, bueno, bere jaurlaritzaren agindu zindako ikerketaren nuzte torturan inguruan gauz lan asko inda, jente asko egin du lan ikaragarri bat salaketa horietan, baina beti gertatzen da, ez gero ja Pako Etxeberrian taldeak hartzen du lan hori eta horri ematen dio sekulako sinesgarritasuna, nazioarteko proiezioa, zientifikotasuna, eta dokumental honetan gauza bera. Arretxo kontatzen du, baina Pako Etxeberriak izatea aterako naiz, eta ez dute antzesten, baina esan nahi dut, ingo dugu lan hau, ingo du paper hau, alegian txesten dute, baina ez gezurretan, benetako bidoi baten gainean iten dute lan bat. Bai, bai, un arretxe ez dago antzesten. Horrek ematen dio dokumentalari, eta dokumentalaren sinesgarritasunari, eta arretxe egiten duen tortura salaketari ematen dio sekulako sinesgarritasuna, ja, oi hartzu nahundia eta ospe handia dukan. Oso interesgarria da, eta interesgarria da entzutea, Jon Arretxe esate beterako esaten, nola sentitu den errudun edo impostore, ez? Bera militante ez izan da, tortura jasan dituelako, eta ba oso bitxia da, ez, osea, gizatasun hori ikustea, iritsi zain deri oso erakarragarria dela, eta oso importantea, ez, hori islatzea, ze... Eta gero, zinpunitatea egiten zutela guarra zeilek. Ah, bueno, hori, bai, bai. Bueno, orain da, ez, baina nahi bile diren beti nahi dute nahi. Bai, bai. Eta hor ikusten da oso ondo. Zondo zela zaitasunakin, abogatuak esatetun gauzak, eta ez ez zer gertatuko, bueno, abogatuarena, bai, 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 bai. Agote, sofa bat izan zen abogatu. Bai, está mintiendo, oza, Idoia Hierbe denuncia que ha sido tortura, está mintiendo, eta horla, oza, eta hola. Eta hola bintzetzen, ez, Galindo fenomenoa, ez dute, Mikelen kasua da Galindo faktoriaren biktima emblematikoetako bat, beste batzuk izan ziren, hori zen, oza, intxarrondo zertzen, intxarrondo fenomenoa. Europan egon den tortura gunerik salatuena eta zigortuena, bakarrik salatuta, ez salaketak asmatu ditugu, baina zigortuena, epailek zigortuena, ez dago Europan olako beste atxiloketa gune bat, horren beste tortura, horren beste salaketa, eta horren beste zigor jaso dituna, zigor judizial jaso dituna, ez dago Europan borroka antiterrorista ditu ezakegun hortan buruzagin polizialik 75 urteko zigor kartzela jaso duena Galindo nozela. Intxaurrondo efektu hori, intxaurrondo elementu hori, gainean uzet Barrio Nuevo eta sartu izana hor ondo adierazten du zeinen ardura den, eta intxaurrondon gertatutakoarena, intxaurrondon gertatutako pasarte gogorrenak sozialisten garaiko dira, Felipe Gonzalezen garaiko dira. Dokumentalean pieza horiek oso argi garri dira, ez ulertu nahi duen entzat, nona seinalatzen den alde batetik zein politatekin egiten zuen lan guarzileak, eta gero ze kobertura politikoa zeukaten alderri sozialistaren partetik, Espainiako gobernuaren partetik, eta kasu honetan Barrio Nuevo ministro partetik, zeinak gero bukatu zuen kartzelan, segundo Mareiren kasuan. Zeret, ikusten da, nola dagoen, Mikelen kasuan gertatzen da, guarzilearen eskutik, Mikelen kasua babesten dutenak estatuaren partetik, barri ministroa gero harrapatzen dute Marei auzian eta kartzelan bukatzen du, eh? Bera, pelikula hartan izketan ari denean, pelikula hartan markatu dokumentalean, eta parlamentuan izketan ari denean, behak izu sekulan pensatuko sekulako impunidad daukala eta immunidad daukala, eta esaten du sekulako lasaitasunarekin agertuko da, eta ez da zer gertatu, eta hori esaten du, horri zuen sekulan pensatu, bukatuko zuen gero kartzelan, segundo Marei auziaren. Politika ikusten duzu, nola dauden tramak deitzen diren horiek, da jende berbera, beti bueltaka. Batzuk atxilotu eta torturatu, besteak horiei babes aman,
Eta gero tartean, ba, Mikel bezalako biktimak, eta, ez? Guzti hori jasan behar izan dutenak. Eta orduan, ezer ez dakit nantzako, du dazkazu hori eta bi urte, ez dakizu ezer hortaz, eta da, patxaran hartzeko dokumental bat, ikusteko, eta da, detaileekin ikusteko. Begiak zabaltzen dizkizun dokumental bat, ez? Naiz eta, osea, ni suposatzen da hori guztia badakiela. Ja, oso inozoak izan gara, ez? Edo Jon Arretxe berak ere esaten du, ez? Beste mundu batean sartzea bezala zen, beste dimentsio batean. Zen naiz eta pentsatu hori gerta daitekeela. Ez duzu sekula imaginatzen nola izan daiteken, ez? Osea, nola dan existitzen eta existitu den zerbait. Jende asko ez da goatzen, ez da obartzen gauza horiek ez existitzen dela. Humanoa da, eh? Ondokoari gertatzen zaion arte. Noski. Hori hola da. Osea, ondokoari gertatu zaionean esatuzu, ordu negia da, edo zure ilobari gertatzen zaionean, zuk ezautzen duzu iloba hori. Bai, bai. Eta badakizu ez dela gezurrotan ibiliko salatzen duen torturak, esatuzu, ordu nesan nahi du, pareko etxekoa torturatu denun dela marrute errek ere egia zantzula, ez? Gure iloba egia esaten nahi da, edo bakarrik iloba izan izan. Bai, bueno, Katalunian gertatzen nahi dena, ez? Katalunian mapatean konturatzen ari dira ze izan den. Dokumenta hauek, eta zer dut, badin joazte banan-bana, bat iten da, gero iten da beste bat, gero iten da beste bat, gehiago ingo dira, seguro. Bueno, guzti hauek bali dute, historia kontatzeko, kontatu ez den ikuspegi batetik. Zer beti kontatu da, Espainiako estatuaren ikuspegitik, edo Espainiako gobernu ikuspegitik, edo etaren kasuan, etaren biktimen ikuspegitik, aitortuta noski, dakatela bere eskubide guztiak gauzan bere ikuspegitik emateko, ez. Donostiako zinemaldian dauzkagu Patria, eta daukagu Nondago Mikel. Eta bakoitzak aukeratzen du zer ikusi nahi duen, biak ikustea ere bai, noski. Ez? Bai, hori komentatzen. Eta orduan, bueno, bakoitzak bere ikuspegitik, bere askatasun guztiarekin, ekarri horiek, aportazio hori egiten du, ez? Bueno, kontua da batzuk ez dugula Patrian esaten duena ukatzen, baina beste gauza batzuk ere kontutan dauzka. Eta dokumental honen egileek, esperoko dute gero sare sozialetan ez egin zaizate haien gatik, eta ideela etaren biolentzia zuritzen nahi diela, eta hau azken batean etaren... Ezen godute ez hor gauzatzen gainera, sare sozialetan ez hor gauza esatea zilegi eta gainera batzutan babestu egiten da eta bultzatu egiten da, baina hori dauka, zenet, hau gertatu zen, guk hau gertatzen dugu, egunkari hau zian, guk gara karra gertu, guk gara kontatu honu, bueno, ezke, neri hau gertatzen, oso ondo kontatu. Euk izazu, aukera guztia zuk ere kontatzeko, eta ea deno relato guztien arten, eta gaur ikuspegi polidereko bat, ez dugu eukiko narrazio bakar bat, kontakizun bat, ezin ezko delako, ze zutuko zurea eta zuk zurea eta arek dauka berea, baina gutxienez, egon daitezela, gertatu denen gaineko pieza dokumental horiek eta, bueno, poliedro hori osatzeko pieza bat gaio dau, beste bat pieza batzu daude, poliedro hori oso desorekatu izan da informatiboki urte askotan, lehen gona ikusi nuen Patriaren kontura ikusi nuen Espainiako unkari bat egin zuen etari buruz edo eta tarten dagoela indako filmografia luze bat dago. Bai, bai, besterik ez du izan izpide. Burgosko epaiketarekin, gero Mikelen heriotza, Segoviako igeza, eta gero beste batzuk. Batzuk ikusi ziren hasieran ziren zeurazkil buru batekin, eta gero, baina bueno, beste bat gehiago, gure historiaren polidorren. Eta, dihola jendea, nik kezka hori daukate, kezka daukate, modu batera du estera gare hartako egoera larriak bizi zituen jendeak eukitzea jarrera preventibo bat esateko ni ez doa orain. Bai, sufritzea. Mina, zauria orain dikerekita dagoelako, ez? Eta jende dikola, jendea joan behar du. Eta horren harira, nola gainditzen da torturatua izan, na. Osa, bai, ze oso digarria egiten zait, bueno, eta Joan Merito Realdaik esan zunez, osa, bere eraixotasuna ere bazala, nola baita, bazala, torturen ondorioz gertatutako zerbait. Jon Arretxe 53 urtekin hil zen, Idoia Aierbe 56 oso gazteak. Gu egunkari hau ziren daukagu oso estadistika, nintitzen diot, estadistika onkologiko oso larriako, 10 atxilotu, aurreko, bi atxilo aldi izan ziren, bi operazio aurreko, 10 atxilotu, 6 torturatu, 6 torturoetatik iruk garatu dugu minbizia, eta iruetatik bi hil daude ja. Eta Jo Mariren kasoan, gainera kerejeta psikiatraren babes zientifikoarekin. Jo Mari salatu zuen bere minbizianen jatorria daula sufrimendu horretan, ez? Bado, azkenek urteetan bado psiko-onkologia deitzen den disiplina bat, psikologia eta onkologian arteko lotura egiten duena, eta
ondorioztatzen ari dena, tumore batzuk eta minbizi batzuk daukatela jatorrian shock posttraumatiko batzutan, ez? Bueno, horrek balio du Euskal Herriko historian, balio du estatuaren biktimentzat, jomaren kasuan, etaren biktimentzako, edo shock posttraumatiko izan duten guztientzako, bai gatazkarrekin lotuta eta lotu gabekoa. Ez du erortzen zara auto batekin neguan, karretera zulo baten, oian zulo baten, eta 7-8 ordu pasatzen dituzu gau ez bakarrik hotzak ezin kotxetik atera eta ezin lokalizatuz eta lurra idu eta hotzak akartzen, ba, horrek dauka boleto asko denborekin garatzeko minbizi bat, ez hori da psiko-onkologiaren modalide berri bat egitena, eta tartean dago Juan Mariren psikiatra izan zerak ere jeta, Gipuzkoako psikiatria burua edo psikiatri publikoko burua. Eta hartu lehen galdeatu zenak, tortura nola gainditzen da, bueno, batzuk ez dute, hoi da, desgrazia guzia bezala, batzuk gaindituko dute, bestatzuk ez dute gaindituko, gainditu zela emozionalki, mentalki, horregatik batzuk izan zuten, nien ez joango ikusti Lasa Zabala, ez detelako nahi ikusti pantailan nerin zidatena, eta gainean Lasa Zabalan kasuan oso ondo lortuta zuden torturako estenak oso dramatizatuta zuden, oso ondo inda zuden. Eta orduan batzuen kasuan gauza horiek berriro ikustea da garai bateko minura bersortzea, piztea eta orduan ez dut nahi. Bueno, edo izan daiteke baita ere modu bat aurre egiteko baita ere. Bai. Zenet, bakoitza da kaso bat eta ez dago liburu zuri bat esateko gauza horiek hola gainditzen dira. Baina ez torturan kasuan eta ez bizitzan dauden bezalako pairamen eta sufrimenduekin. Ez dago. Zuhiltzen zaizu ustegabean lagun bat, eta ez dago liburu bat esatzeko ez, litezke asistentzi batzu, laguntza batzu, baina torturen kasuan gauza bera da. Kaso batzutan betirako irauten duen barne pixo bada, eta beste kaso batzuetan ez da ala izango, esan dute. Baina hori gertatzen da genero bortxakerian, gertatzen da kaleko bortxakeri sozialean, gertatzen da bestelako kaso askotan, ez? Norberak reakzionatzen du bere modura. Alduena. Nik uste dut hona dela zerbitzu publikoen partetik, beste kaso batzutan terapia batzu dauden bezala, eta terapia asistenzial bat dauden bezala, torturaren kasuan ere egotea bere garaian TAT, torturaren kako taldeak egindako eskakizuren barruan, sartzen zen zerbitzu, osasun zerbitzu publikoek irikitzea torturatu entzako asistenzia lerro bat, laguntza psikologikoa, psikiatrikoa edo behartzen laguntza medikoarekin errakonozitzeko personek izan direla egoera baten biktima eta deitu gaixotasuna, pairamen badela eta pairamen horrek kaso askotan behar duela asistentzi profesional bat eta hori sartzea, nik batzen ez, oso ondo, nire dut taten nebilen Osakidetzaren barruan sartzea lerro bat torturatuen kasoak edo gehien bat asistentzia aldetik, ez, Osakidetzak ez du ikerketarik egingo, ikerketan polizialek egingo, ikerketan emozionala, ez. Kaso hortan eta beste kaso askotan, ez. Beste kaso askotan iten den bezala, bada hortarako, bada asistentzi psikiatrikoa, psikologikoa, ba, guatzen naiz, eskatzen zela, orduan TATekin lan iten zuten psikologoen partetik eta TATeko kideen partetik eskatzen zela hori. Eta horrek lagunduko lioke jende askori, norberak bere barruan daukan hori arintzen, ez? Ni beti jatzen dut Juan Mari Torraldaren kasuan, Juan Mari Torraldai bost urte zehon zen salatu gabe bera jasa zituen tortura. Bost urte bere barruan egosten pairamen hori. Pentsatzen dut kontra esan ez beteta. Pairamen hori eta gero alako baten, guatzen naiz, telebista programa baten eguzkitzerekin kontatu zuela horreneko aldiz, ni torturatu ninduten, ez? Bueno, Juan Mari Torraldai zeukan indarrarekin, zeukan sendotasunarekin, zeukan formazioarekin bost urte kostazitza joan hori kanporatzea eta onartzea jendaurrean, ez? Horren besteko zelako berak hori berriro bizitzeko arrezu ekusten zuen eta etzun ezerra egin nahi, esan nahi inori aukera mango zionek berriro torturatu ezateko, ez? Bueno, guzti hori lortu bera da oso ondo, baina horrek bartu asistentzi bat, ez? Bartu launtza bat, dokumental honetan ere, egongo da jende asko lehen personan edo gertukoi gertatuta, egon da jende asko biziko duna berriro, ez? Eta bere burai galdiatuko diena, eta ni horrein joan gorez zina berriro bizitzea. Eta nola bakiten Lasa Zabala hori gertatu zela, beste behin esango dut, jendea dihuala. Dihuala dokumentara ikustea. Bakoitzak alduena egin dezala. Bai, jendea dihuala. Baitzat animatu, gero noski. Jendea dihuala ikustea. Eta zirkuitatu da hil herriko gure herrian. Badaketaren pandemianekin aretoak eta ala moduz daudela, baina kulturetxetan, nik animatuko nuke, bai produktorek, eta gero baita ere
herriko jendea, gure herriko historiarekin konprometua duen jendea, taldeak, eraman dezatela filma, eman dadila filma dokumentala, eman dadila kulturetxe, areto... Bai, nik uste dibilidea. Bai, dire bat jarri herriko plazan. Izango duela bilbidea, bueno, pentsatu nahi dut. Eta, duela. Eta ze gauza hori egiten dira ikusteko. Bai. Ikustearekin batera, sufritu ingo dute askok, segurazki. Baina gauza egiten dira ikusteko, gauza egiten dira egiten gorde, kajoi baten gordetzeko. Guk ez dauzkagu beste dauzkaten telebistak eta plataforma hauek gauza egiten emateko, baina daukau herri sare bat, daukau sare bat, jende asko daukau, gure herrian zorionez komprometitu da honetan zabik, orduan hau ikusi behar da, herri guztietan, herri guztietan ikusi behar da. Pentsatzen dut alako baten telebizioak eman gutela, eta telebiztan batek eman gula, hola, ezakit. Baina ez da dila jendea ikusi behar. Gelditu, da gure historiaren zati bat, gure historiaren arroz ale bada. Eta oso ondo kontatu gainera. Politia da, bai. Interesantea da, ezautu ez zuten entzako ere bai, ezautu genuen entzako ere bai, eta animo, ea, gure historiaren liburutegi hori osatzen zaitzen dugun pieza gilagorekin. Ez da pieza bakarra, horretik ondira batzuk, Oda Mikelena, eta animo, produktorek, kasontan dokumental bada, baina bali bada aktorek, baina zei dezagun, bestek ingo dute. Bestek dirua daukate, nahi adina dirua daukate. Guk ere segite barko nuke diru publikoaren erabilera gauza egiteko. Diru publikoaren erabilera egiteko. Baina beste bat daukate dirua, hau egiteko. Bueno, guk jarriko dugu eskotean dengo du. Bai. Bueno, ba, mila esker Martxelo, eta mendi, tortzea batik. Zuei. Zure iritzea matea batik. Nire txikitako ilusia zen, promontan atatzea. Benetan. Lortu dut. Ba, begira. Etor zaitezke nahi duzunean berriro. Zorionak ite dizetan lanagatik, eta segi bizko horrean. Eskerrik asko. Zaindu, eta zaindu. Bai, zaindu, zure bai. Bueno, ahiko moduan, pelikula baten irudiekin utziko zaituztego. Gaur, bertan estrenatuko dute zinemiran David González Rudíez zinemagilearen Talento filma. Ba, horrekin, bihar arte. Fermín, atento. El éxtasis de la vida no se encuentra por azar. Se busca. Lo busca la mujer. Lo busca el hombre. Lo busca el niño. Se intenta hallar, se falla en el intento, se vuelve a intentar. Buscamos bajo las piedras del camino, buscamos bajo las piedras del camino, buscamos bajo la almohada en nuestro lecho. ¿Acaso en nuestros sueños? Nuestro lecho de sueños.